arazo ditugu mahai gainean eta benetan eredua mahai gainean jarri gabe ez dituzte honi aurre egiteko gai izango geanik. Horrek esan nahi duena da, kapitalismoa bera jarri behar dugula. Zalantzatan eta hortik hasi behar dugula. Edo instituzioetatik aparte antolatzen gara gure interesak defenditu ahal izateko edota salduta gaude. Egunkari batean irakurri genuen eta ardura sartu genuen zer etor ziteken Arabako Errioxara. Egia da, Labrazako bizilagunek lan handia egin zutela aurretikan, baina gure ustez eskualdera ez zen ailegatu informazio guzti hori. Egia da hitzaldiak ere egin zituztela eta, baina nik uste dut eskualdean orokorrean jendeak ez zeukala proiektu honen berri. Orduan, konturatu ginenean zer etor zitekeen, hau lotzen da lurralde plan sektorialarekin, ez? Naiz eta Labrazako proiektua hemendik kanpo egon, plan berezi bat delako, ikusi genuen ze panorama zetorren eta behar bat ikusi genuen. Beharra hain zuzen zera zen, Arabako Errioxari edo Arabako Errioxan zabaldu zer zen etor zitekeena. Orduan ardura bezala hartu genuen plataforma bat sortzea eta informazio guztia lurraldetik edo gure eskualdetik zabaldu ahal izatea, defentsa moduko bat antolatu ahal izateko. Defentsa bi aldetan edo bi modutara uler genezake. Alde batetik egongo zen Labrazako proiektua eta bestalde LPS honekin, lurralde plan sektorial honekin, etor zitezken proiektu guztiak. Orduan, elkar lotuta daudela, baina aldi berean burokratikoki bananduta etorriko direnak. Baino biziriken kasuan, baitere Piaskepeko proiektuan berri komunikabidetatik jakiten dugu, lako boom handi bat izan zen 2022ko udazken buelta hortan, bai aurretikan egoera bereziak ematen hasi ziala auzoan bertan udaletxetik, baserritarrek dei desberdinak jaso zituzten, bai haizen aurgailua jartzeko eskaera eginez eta holako proposamen berezi batekin fundamentu gehiegi ez zutenak. Ondoren irailean egin zen proiektu guztia publiko eta udalak erabakizun zoriotasun halako batzar bertako kulturgunean halako batzar erraldoi bat egitea proiektua jartzea nahi zuen enpresarekin. Aurkezpen hori oso argigarria izan zen, enpresak promesa asko egin zitulako, gardentasuna, proiektuak berak ingurumen bailan izango zuen errespetu gorena eta bar, eta bertako enpresekin halako lankidetza bat ere proposatzen zuten aurkezpen horretan. Gerora denboran ikusi dugu, promesa horiek ez diala bete inondik inora. Ikusten genuena zela zen, Labraza herria bai mugitzen zela, baina inguruko herriko biztanleriak zeukanez proiektuaren berri ez zela mugitzen. Uste dut oraindik erronka hori badaukagula, naiz eta jendea mugitzea lortu dugun. Enpresek eta ikusiko dute gure eskualdea ez dela mugitzen, orduan inork ez da kontran jarriko proiektu bat aurrera ateratzekotan. Guk uste dut horrekin bat egiten dugula eta uste dut modus operandiza, leku guztietan ia berdina dela. Alba da izkutuan pasatzen da eta eskerrak hor daudela horrelako plataformak eta elkarteak lan hau egite dutela eta zuk esaten duzun bezala oso garrantzitsua dela eta nik uste dut gure jardunaren parte handi badala herritarrak informatzea eta jakitea zertan ari diren eta zertan afektatzen edo zer nolako inpaktua edukiko duten proiektu hauek gure inguruan, gure bizitzan eta gure bizilagunengan. Gardenago egin zitekela gure herrietan bertan. Lehen aipatu dut, 3 herriekin izan dugun harremana ez da berdina izan gure kasuan. Azpeiti da gure Piaspe proiektuak hartu zituen herrien artean handiena eta esango nuke berarekin
harreman zuzenena izan badugu ere, beste udaletxeekin harremana izateari ez diogu utzi. Zestoako udalak hasieratik aurkeztu zuen bere ez dut esango kontrakotasuna, ez dalako hala izan, baina arreta deitu izan du beti ere zenbateraino kontu zibili beharra zegoela proiektu honekin hasieratik, ez? Gardenago izan zitekeen eta fluidoago ere bai, esango nuke. Momenturen baten informazio falta, gure kasuan nahita egindakoa izan ote den ere aipatu izan dugu eta publiko egin izan dugu, azken bolara haize neurgailuarekin gertatu zaigun bezala, ezta? Gardenago, erabat ados. Azken finean, hitz egiten ari gara, hemen gure ustez interes korporatibista daudela. Alderdikoiak eta gero enprese dituztenak. Zer hitz egiten diren bulegoetan eta azkenean ez dakigu. Gure ustez, prozesuan edo gu bizi izan dugun prozesuan plataformatik, nik uste du bi prozesu ezberdin direla, lehen aipatu dudan bezala, Labrazako herria, adibidez orain alkatetzan dagoen bildurekin, proiektu honen kontra jarri ziela eta pankartaren atzean egon ziela eta gero udaletxera heldu eta batean baiezko eman eta euren bozkak erabakigarriak izan ziela. Hor gure ustez, azalpen bat ematen dutenean zergatik bozkatu den ezetz por imperatibo legal, hor ez dago inolako azalpenik. Eta ez hori bakarrik, imperatibo legal horrek zer ezkutatzen du atzetik. Zer gertatu hemen? Denbora guztiak azkartu egin diela. Zergatik hainbeste presa plan hau aprobatu ahal izateko. Ez da kasualitatea, justo Labrazakoa izaten ariela, orain dela 20 urte ez dela egiten horrelako parkerik. Orduan, apostua gure ustez, apostu Eusko Jaurlaritzatik indartsua da. Zergatik da apustua indartsua? Haize indar dagoelako ere tartetik, haize indar enpresa bada, zeinetan Eusko Jaurlaritza konpartitzen du jabetza enpresa pribatuarekin, kasu honetan Iberdrola, eta hor interes asko daude. Guk herritarrok badakigu interes dauden atzetik? Logikamente ez dakizkigu, eta ez ditugu jakingo nire ustez. Nik uste dut baita ere egondala hor errelato interesatu bat, batez ere Labrazako kasuaren bueltan sortu zana, udalek autonomiarik ez dutela erabaki batzuen gainean. Hori ez da egia, inon ez dago frogatu da udal araudien gainetik zenbateraino pasa daitezkeen legeak, eta uste dut benetan irakurketa interesatu bat izan zela bere garaian egoera salbatzeko momentu hortan egin zena. Udal bakoitzak daka bere hiri antolamendurako proposamenak, proposamen horien gainetik pasatzea ez da erresa, eta oraindik ere justifikatu beharko litzateke naiz eta hala izan, ez? Tapia legea momentu hauetan, denon lepo gainean dabilen mamu bat da, baina ez da aplikatzera iritsi. Proiektu hauen kasuan, aipatzen dut batez ere udalen autonomia, Labrazan kasuan aipatu zelako proiektua udal erabakiaren gainetik egongo litzatekeela, baina hiri ordenamenduari dagokionez, lurralde antolaketari dagokionez, badaude lege oso espezifikoak, lurralde plan sektorialak berak ere zenbaterainoko jerarkia duen lege hauen gainean oraindik ez dagoena batere argi. Gure sentsazioa ez dagoela inolako orden ez da antolaketarik. Hemen agertzen dira proiektuak alde guztietatik, ez? Askok nik uste du ja badakitela hildak daudela, baina botatzen dizkizute 20 proiektu eta badakite 20 proiektu horietatik 15 porrot egingo dutela. Horrez, filtro moduko bat edo
Egongo balitz bezala egite dute, ez, baina hauek ez dira atera aurrera, arazo teknikoa dituztelako, baina badakite argi, edo gure ustez, argi daukate zeintzuk atera behar diren aurrera. Eta hori pizka bat jokatzen dute horrekin, ez dago inolako antolamendurik, ez dago ere azalduta zer beharrei erantzuten dieten proiektu hauek, zen askotan aipatzen dute deskarbonaziorako energia berriztagarriak aurreratea behar direla, baina egia da ez dela ematen ari deskarbonizazio bat. Realitatea da gizarte bezala geroz eta energia gehiago kontsumitzen dugula eta berriztagarriak etorri direla energia behar berri horreri erantzuteko, hau da, gehitzea. Hainbat arazo ditugu mahai gainean eta benetan eredua mahai gainean jarri gabe ez dituzte honi aurre egiteko gai izango geanik. Horrek esan nahi duna da, kapitalismoa bera jarri behar dugula. Zalantzatan eta hortik hasi behar dugula. Edo instituzioetatik aparte antolatzen gara gure interesak defenditu ahal izateko edota salduta gaude. Ikusten dugu baita ere nola instituzioetatik egoera kontraesankorrak ematen dian, ezta? Beraiek ateratzen dituzte natura babesteko lege batzuk, trantsizio energetikoaren inguruan egiten dituzte jasangarritasun planak, adibide izan dezakegu, adibidez Natura 2000 sarea edo 2030ean Gipuzkoako Foru Aldundiak foru dekretuz onartutako 2050 jasangarritasun energetikorako estrategia famatu hura, non esaten zuen Gipuzkoa ez dagoela ez geografikoki ez populazio mailan egokituta makroproiektuak jartzeko, baina handik 3 urtetara aurkezten dizkigute 8.000 proiektu eta kasu askotan beraien babesa dute. Oso kontraesankorra da egoera. Beste batzuen bizkar sustengatzen da gizarte bat eraikita dakagu, kontsumo gizarte bat eraikita dakagu, ez? Dependentzia inoiz ez da bukatuko menpekotasuna beste herrialde batzuekiko. Ikusi behar deguna da, dependentzia hori nolakoa dan eta ze terminotan egiten dugun, ez? Beste batzuk esplotatuz gure etorkizuna bermatzea ez dakit egokiena da. Erregai fosilak erabiltzeari usteko era bakarra kontsumitzeari ustea da. Eta hori gaur egun ez da ari egiten. Gero ere instituzioak nik uste dut hor, berardura ere badukatela, ez? Askotan, guri sentiarazten digute errudun, gertatzen ari den edo ez, erreziklatu, edo sartu hirietan ez badukazu ze pegatina. Baina gero, joaten da ez daki zein dirudun hartzen du bere jet pribatua eta joaten da ez daki ze irletara 4 egun pasatzera. Oraindik esperantza badago hau gelditzeko, osea, haizerrotak jartzen ez dituzten momentura arte, hor jarraituko dugu eta aukera horiek badaude. Eta azkenean badaukazu alde batetik herri presioa protestaren bidez eta gero helegiteak, hor esperantza askorik ez daukat egia esaten badizuet, baina gure alde eginez gero guztiak geldituko litzatekeela. Hasieratik genezkien gauzak argudioak baldin baziren proiektu hau gelditzera iritsi direnak alde batetik, garaipena urte askotako borrokaren ondorio derako, baina ez gara lasai gelditzen. Lehen aipatu dugun LPS-a onartuko balitz, beste 2 proiektu izango genituzke eskualdean mahai gainean, ondoko herrian, Azkoitian, Izazpi eta Oleta hartuko lituzken beste proiektu bat daukagu. Beizaman ere 9 haizerrotako beste proiektu bat ez hitz egiten hasi dira. Izarnazabalen parke fotovoltaiko bat ez hitz egiten ari gara. Eta zenbat mila biztanleko eskualde bat ez hitz egiten ari gara, 6 proiektu. Meaka irimokoakin 6 proiektu izan ditzakegu mahai gainean denbora oso laburrean, ez?
gure eskuetatik alde egiten den monstruo baten makineria ari geha hitz egiten. Eta zu, kanpaina bat egin duzula proiektu honen kontra eta bapatean zure bozkak izan dira proiektu hau aurrera ateratzen lagundu izan dutenak, ez? Honekin argi dago, hemen dagoena jokua dela azkenean politika zehatz baten aldeko apustua, Labrazako kasua gainera ez da kasu utz soila, baizik eta Urratxu Barrundiakoa ere denok ikusi dugu zer gertatu den, Aramaixon ere zer gertatu den, orduan Labrazakoa ez dela kasu isolatu bat. Bilduko udal batek olako proiektu bat babestea eta egin zion kobertura enpresari egitea hasierako harriduratik desadostasunera eta gatazkara momentu puntualetan pasa izan gara, harreman pertsonaletan hausturak suposatu ditula esango nuke. Ez dakit Bilduk egin ote duen irakurketa nola dan posible bere udalak diren horrenbeste herrietan halako proiektuak kokatu izana. Bai, argi dago hortik haratago dijola, eta azkenean ez dakigula atzetik zer dagoen, eta zuk esaten duzun, azkenean gure sentsazioa dira eta ez dugu zehatz jakingo zer gertatzen ari den, baina egia da arraroa dela eta lehen hitz egin dugu ere, osea, gure ulerkera markotik iaz egiten dutela erabat, horrelako erabakiek. Bai.